nauzu ibiltzen, kantuz dirua biltzen, komediante moduan, debalde festa preparatzen dut, nik nahi dudan orduan. Hau da, Xenpelarrek bere garaian Iparragirre Bardoari kantatutako bertsoa oso ezaguna eta hortik hartu dugu diskaren izena. Badaude bertsodoinu desberdinak, garai desberdinetakoak, eta horrekin ere jolasten dugu pixkat bertsodoinu zarra edo tradizionalagoa eta bertsodoinu modernoagoaren arteko banasketa horretan. Bertsolariek askotan erabiltzen dituzten bertsodoinuak oso entzunak dirana gu guztiontzako bi ezaugarri izaten dute. Eta bada musikalki oso doinu ederra dirala, oso borobilak, oso politak, ederrak eta gainera oso egokiak izaten dira histori bat kontatzeko, histori bat desarrollatzeko. Musikan, bertsotan bezala, bapatekotasuna ezinbestekoa da. Momentuan gertatzen dana bai musikalki eta bai hitzarekin errepika ezina da. Improvisazioan, geure musikaren oinarria den horretan, eduki behar duguna edo hori egin ahal izateko forma da. Kantuak forma ematen dugu. Bertsolarien munduan doinuak ematen dugu forma hori. Eta hori errespetatuaz burutzen da, kontatzen da historia edo improvisazioa burutzen da. Tradizio garaikidea.